Hori asko debekatu eta zegoen baltzioen da Azpeitian, jesuitagatik. Debekatu eta zegoen, eta gainera, akoratzen naiz, hori akoratzen naiz, nire espakin, puritakin, juten ginen Azpeitira, zainoziotan, juten ginen, eta herriko neskak ezin zen baltzioekin, eta guk egiten genuen dantan agutako. Baina elorrion behar antzera pasako zen. Baina ez zegoen debekatuta. Pero elorrio gainbeste auzoa daukez eta toki guztietan egongo zen, zer da? Baina hori dantzan egitesan, oingo dantza, osea, hori Euskaldunan dantza, hori egiten genuen. Baina baltzeua bai, ez? Da baltzeua, eta horri, gero dana etorri zan hortik, Mexikotik eta etorri zan gero ze guztia. Baltzioan egiteko kantzinuak eta dana mexikanuak. Mexikanua ziren, hemen ja, ezan entzuten, hemen Euskaldunan gauzaik ez zerrek.